Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera opilak prest, gaur asteartea da, baina festa gozez gaude. Gaur San Blas eguna da. Sona handikoak dira bai, Abadinoko San Blasak adibidez, gaur azoka eguna dute eta oraingoan ere 121 postu egongo dira askotariko produktuekin. Hori bai, haze kezkak izan dituzten dermatosi nodularra dela eta. Bai, Jaurlaritzaren aginduei jarraituz gaur ez da abelgorririk egongo. Halere, topatu dute alternatiba utxunea betetzeko. Zaldi probak egingo dituzte, hiriproben ordez eta artzain txakurren erakustaldi ere izango da. Abadiño San Blasetan, botelloiak eskinetan, gazteak dibertitzeko, gure herriko festetan, Abadiño San Blasetan. Gaur festan ibili eta bihar goizean agian danbor soinua izango du buruan norbaitek. Tira, biharko agian egokiagoa da, makil soinua izan ere, bihar Santa Ageda bezperada eta kopla eta makil soinurik ez da faltako Euskal Herriko txoko askotan. Usadio zaharrei eutxiz, kopla zaharra kantatzera aterako dira leku askotan elkarte abesbatza, gazte talde eta antzekoak, hainbat lekutan kopla zahar horiekin batera bapatekoak ere sartzen dituzte. Bai, gero eta ohikoagoa izaten da bertsolarien parte hartzea Santa eskeetan, baina tira, gu ez gara kopla kantatzen hasiko. Bestela guri aterako dizkigute eta koplak. Oion etxe ontako denon, oles egitera gato, baterik ate oitura zarrak, aurten berritzeko asmo. Zorion etxe ontako Gu kopla edo bertso kantaria azten bagara, agian norbaitek salaketaren bat jarriko digu, baina lasai, hori gertatzen bada abokaturen batek musutruk lagunduko digu. Gaur, abokatuen nazioarteko eguna da eta. Abokatuak beharko ditugu bai, gure izenak defendatzeko bada ere. Entzun ondo, gaurko egunez, 1910 aurrei izen euskaldunak jartzea debekatu zuen Kadena Eleta Gasteizko apezpiku nafarrak. Apezpikuaren ustetan abertzaletasunak gaztei adimena ilundu eta bihotza usteltzen zien. Beraz, gaurko saioan, Inigo, Julian eta Oiuri izango gara. Bale, ba. Gaur aurkitu zaitut, argazki zar batean, arazan lanean, amantala gerrian, zurarekin ezkondutako emakumea, nola ezakit zure izena, zure eskuetan bizitzaren hazia. Abokatuak tartean zirela gaurko egunez duela 20 urte itxi zuten Frikipedia, Wikipediaren parodia humoristikoa. 11.230 artikulu inguru zituen, baina esgaeren salaketa baten ondorioz itxi egin behar izan zuten. 2007an berriro ireki zuten, harik eta 2016ko urtarrilaren batean berriro itxi zuten arte. Borondatez eta behin betiko salaketa eta epaiketa ugari egin gabe zeudelako eta ekonomikoki ezin zielako utzi. Eskerrak euskarazko Wikipediak bizirik dirauen. Hor topatu dut adibidez, gaurko egunez 1919an Pedro Jose Elizegi, hau da Peio Errota bertsolaria hiltzela, edo Daddy Yankiren urtebetetze eguna dela. Ara, parean.
Beitu abokatuari, bai, Peio Errota eta Dadi Yankee esaldi berean jarri ditugula enteratzen direnean, norbaitek salaketa jarriko digu, zalantzarik gabe. Sé que tú no te me vas a quitar. Lo que me gusta es que tú te dejas llevar. Todos los weekendes ella sale a vacilar. Orain Trump agertuko da gure atzeko atetik, teloia zabaldu, besterik ez dugu falta. Me encanta la gasolina. Orduan agian komeni beste efemeride bat aipatzea ez da inigo, bazpada ere kontatuko izat beste historia bat. Gaurkoa, otsailaren 3 musika hiltzen eguna bezala ezagutzen dela. 1959an Buddy Holly, Richie Valens eta JP The Big Boppa Richardson Iowako Clear Lakeen ondoan hil ziren hegazkin istripu batean. Garai hartan, Holly eta bere banda Waylon Jennings, Tony Alsop eta Carl Bunch Winter Dance Party tour egiten ari ziren Ameriketako estatu batuetako mendebaldean zehar. Valens, Richardson eta Dion and the Belmonts taldeak ere batu ziren tour horretara. Bidaia luzeak ziren, eta autobus hotzetan egiten ziren abeslarien eztarri eraginez. Clear Lakeen kontzertu eman eta gero, Hollyk erabaki zuen hegazkin bat hartzea Minnesotako Murjedera joateko. The way you dance and hold me tight, the way you kiss and say goodnight. Rave on, it's a crazy feeling, and I know it's got me reeling when you say I love you. Rave on, well, rave on, it's a crazy feeling, and I know it's got me reeling. I'm so glad that you're revealing your love for me. Rave on and tell me. Richardsonek sukarra zuenez Jenningsen lekua hartu zuen eta Alsupek bere aulkia galdu zuen Valensen aurka txanpon jaurtiketa batean. Hegazkina ireratu eta gutxira, gauez eta eguraldi txarrarekin pilotoak kontrola galdu zuen eta talka egin zuen lurraren aurka hegazkineko guztiak ilez. 1971an Don McLean abeslariak eta musikagileak American Pie abestia musika hiltzen eguna zela abestu zuen eta izen horrekin ezagutzen da. Askok istriporen historia abestiari esker ezagutzen dugu. I drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. And them good old boys were drinking whiskey and rye, singing, "This'll be the day that I die. This'll be the day that I die." Did you write the book of... Baina musikalde batera utzita erreferente bat aipatu nahiko nuke, izan ere gaurko egunez jaio zen 1821an Bristolen Elizabeth Blackwell mediku lanbidean sartu zen munduko lehen emakumea. Bere aitaren heriotzaren ostean medikuntza praktikoan lan egiteko helburuarekin hasi zituen ikasketak. 10 unibertsitatek bere eskerari uko egin zien, New Yorken onartu zuten arte. Istripu baten ondorioz, kirurgiak egiteari utzi behar izan zion eta beraz bere aizparekin erizaintza eskola bat ireki zuen. Eta 1878an medikuntza unibertsitatea sortu zuen. E viva meu atrevimento, e que me queira escoitar, e que poña o oído moi perto, e que me queira escoitar, e que poña o oído moi perto. Plaza gureak dira bera zabaldu begiak, batu ditu herriak muinerak trikitiak, batu ditu herriak muinerak trikitiak. Ailerelelea, mila kalore, ailerelelea, zuei ore. Eta 1000 kalorez ari garela, 1979ko otsailaren 3an 100.000 emakume kalera atera ziren beren eskubideak murriztaren aurka Teheranen, Iranen. Khomeini aiatolak emakumeak hainbat funtzio publikotatik baztertu, hijaba nahita ez janztera behartu, edota emakumeen ezkontzeko adina 9 urtera jaitsi zuen, eta horrek eragin zuen elkarretaratzea. Eztarriak urratu zituzten, eta izu, egun aproposa da horretarako, San Blasek bedeinkatutako pilak onak omen dira, eztarria zaintzeko. Ara, horrela konturatu gabe itzuli gara festa bai, baina lana ere bai, zein dator gaur gurera? Gazteen osasun mentala ardaz duen zurrunbiloa egitasmoa ezagutuko dugu Eluiarreko Aitziber Agirre Ruiz de Arkauterekin. Eta Unai Elordik prompt engineering gaia omen dakar, ea ulertzen dugun kontatu nahi diguna. Eneko Gurrutxagak hainbat kantu gorroto garri ekarriko ditu gurera, eta Iker Gurrutxagarekin ere hariko gara atzokoaren inguruan, beraz, asko gaur oraindik kontatzeko, bixi, asteko moduan gara, otsaiak 3 ditu gaur, eta aste artea da ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Orbegozo egunon. Eta zuei ere. Eta zuekin Goiuri ez Arandia egunon. Egurore. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Ulurbide gaur bigarren kafeak 1120 du. Goizak 10:17 minutu eta otsaiak 3 San Blas gaur. Gu ere 3 gara urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bai bigarren kafean. Zuaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik Iaik errepide dira aintzira noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten argazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez Ametslariek argibidean Baizik ez dutik irakusten Maskaken ameslari honekin abiatuko dugu gaurko 10:19 minutu zuzenean, bai, naiz irratian, eta hementxe maite duten tarteari leku egin beharrean gara. Julen Goikoetxe Orbegozo, zuri dagokizu lehena. Ados, nik nolabait ere maite dut batekin hasi eta maite dut ez batekin amaituko dut guztia gai beraren inguruan. Maite ditut, horrela ez da egite, modu tristean edo egiten ez diren despedida edo itxierak. Ospatzen diren itxierak naiz eta zerbait istea, ez albiste ona izan. Iragan igandean, gure herrian taberna bat itxi zuten, 8 urtez zabalik egon den taberna bat, egi esaten hasi da gu ere azken egunetan enteratu ginen, azken astearen barruan enteratu ginen jada igandekoa azken eguna izango zutela, eta bueno, izan da taberna bat desente ibili garena, tabernariarekin, Ramonekin ere, harreman ona egin du, herrikoa da bera, eta harreman ona izan dugu, eta igandean, hoxe, pixkat, ez horrela denbora askorekin prestatuta, baina egin genion, nolabaiteko despedida festa moduko bat, eta polita izan zen, ez, akaso harreman gehiegirik ere ez daukagun herritarrak, tabernaren bueltan, eta taberna horren bueltan desente ibili garenak elkartu, eta ospakizun moduko festa bat, erdi bazkari moduko bat ere egin genuen, eta maite dut, agurrak horrela izatea, ospakizun modura izatea, egia da, pena handia ere ematen digula, eta zentzu horretan, ez dakit, herri handietan bizi zaretenok, ez duzu akaso inbeste nabarituko, baina gure herrian, arrazoi ezberdinak medio, denbora gutxian bi taberna itxi dira, eta horre, 1500 pertsona bizigaren herri batean, bi taberna istea, garbi esaten hasita, alukeria desentea da, egia da, bat obrengatik itxi dutela, eta urte pare baten buruan eraikina berritzen dutenean, irekitzeko esperantza badaukagula, baina herri txikietan tabernak eta orokorrean merkataritza guneak, denda txikiak istea, beti da albiste txarra, eta espero ezagun, epe labur edo ertainean, itxi diren taberna horiek, eta itxita dauden komertzio batzuk, denda batzuk, jende animatzen den negozioiek hartzera, ze herri txikiek bai taberna eta bai denda txikiekin, bizia irabazten dute. Beste
nik badaukat maite dut batola pixka eta xalekoa, maite dut ez bat, hola, jeit gehiagik gabe, baina bai, badaukat, eta bestea maite duta, gero kontatuko dudana, baina tira maite dut ez hau kontatzeko, ea moldatzen naizen, beti arazoekin ibiltzen naiz, eta hola, gauzak bapatean jarri nahi ditudanean. Podemos tener las relaciones poliamorosas de una manera poniendo los cuernos. Exacto. Ese es el poliamor de toda la vida. Ahora quieren cambiarlo, pero... Yo, para mí, como persona, yo como Victoria, ya para mí es lo peor. No es que sea carca, a lo mejor también lo soy. Y también creo que hay una generación que yo no entiendo. O sea, yo la generación Z ya se me ha escapado. esa... Yo ya no puedo pensar así. Es como que tenéis que Uy, barkatu, entzuten jarraitzen nahi nuen. entender que nosotros los viejos estamos aquí y no nos vamos a ir a ninguna parte. No vamos a tener ese tipo de relaciones porque nosotros no sabemos comunicarnos de esa manera y creo que es una cosa que hace falta entendimiento. Igual que yo entiendo que la generación Z sea totalmente distinta y me alegro muchísimo, ojalá haber nacido 10 o 15 años después y poder estar enamorada de Luisa Fernández y también de Marcos no sé qué y de todo el mundo, pero no estoy ahí. A mí no me metas ahora a tus vínculos de primera, segunda y tercera categoría. Es que yo no los puedo. entiendo. Pero yo soy una persona súper tóxica. ¿Cómo voy a tener ese tipo de relaciones? Bueno, Victoria Martín, estirando el chicle, Podimon, hemen hitz egiten poliamorrari buruz, eta pixat maite dut eza. Pixkat iruditzen zait konversazionek badaukala... Zer kontatu du, bikoiztu. Normalean beti bikoizten ditugu bideoak. Bai, bueno, kontatzen du Victoria Martinek, bizitza guztiko poliamorra izan dela adarrak jartzea. Eta bera, dala generazio batekoa, ja ezin duen hasi pentsatzen beste modu batera harremantzea. Esan nahi dut, monogamia toksikoan bai, baina poliamor berarentzat hain arraroa den horretan, ez. Eta, berariz eskatzeko orain, zarrak hemen gaudela geratzeko, eta milenialek ezin dugula orain pentsatu beste modu batera harremantzea, beraritzaiola buruan sartzen, harreman aniztasun horretan, egotea, eta bar. Eta nik, uste dut hemen, badagoela uste duguna, baina pixka bat serioagoa den zerbait. Ze, batetik, hau konversazio antzeko bat, pixkat ispilu bat jarrita, bi gizonezko hariko balira ukitzen, bastante Paco eta Jose izango lirateke, bastante esmegma usain izango luke, eta bastante kuñadistikoa izango litzateke. Eta badirudi hemen, bueno, bestaldean denak balio duela. A ber, maitia, zuk monogamoa izan nahi balin baduzu, izango zara monogamoa, zure egitura, baloren egiturak, zure kulturak, zure hezkuntzak eraman zaituztelako monogamo izatera eta oso ondo dago. Baina ez ziozu errua bota, zure generazio edo adinari, dauzkazu 34 urte, senyora, 34, ez 57.000. Zure gurasoen belaunaldiak poliamorra praktikatzen zuen jada. Iruditzen zait, badagoela monogamiaren defentsan batzutan diskurso mota bat, pixkat peligrosoa. Ze, iruditzen zait, estigmatizatu ere egiten duela neurri batean, monogamiatik haratago harremandu nahi dugun pertsonen bilaketa aski zail hori. Eta jo, pixkat, poliamor, poliete serio. Hau da, diskurso maila. Hau da esateko dagoena. Barkatu, eske, eteseak edatzen dira gehiago harreman monogamoen infidelidadeetan poliamorretan baino. Orduan, iruditzen zait, dagoela pixka naftalina diskurso horretan. Eta dagoela naftalina diskurso horretan oso modernotzat saltzen den eduki mota batean. Eta hor alerta pixka bat jarri beharko genukela. Ze bestela, geratzen da, erdi justifikatuta, poliamorra 34 urteekin praktikatzea dela zure garaiari ez dagokion zerbait egitea. Eta uste dut, pixka lekuz kanpo badagoela. Geltokian elkarriak gure esan bezain pronto, nire buruan sartzen zara, zurekin edo zer probatzeko presnako. Zin ez dure maite dutago, Juri? Nere maite duta da, irakurri dudala, albiste bat, antzadenez, Suedian segulako arazoa daukate bakardadearekin, ez? Egin dute horrela eskala handian, ikerketa bat egin du gobernuak,
eta bueno, ondorioek kezkatuta utzi dituzte bai gobernua eta baita herritarrak ere, ez? Suediako helduen 8% ez du lagun min bat. Lagun minik. Eta horrek erakusten du, ez? Bakardadea ez da bakardaren punta izango litzake hori, ez? Gero arazo gehiago ere badituzte, esaten dute, kulturalki Suedian ez direla, beraien mentalitatea dela ondokoak ez molestatzea, horri garrantzia handia ematen dietela eta espazio pertsonalari balio handia ematen dietela eta agian kultura horretatik datorrela gertakari hau, ez? Eta orduan irakurri dute albiste bat, badagoela farmazia kate bat, Apotek Hartat izenekoa, eta Apotek Hartateko jabeak, dela Monika Magnusson, jabea zuzendaria da bera, Monikak, kontatu du eman diela langileei egunero 15 minutu, edo bestela ez baduten nahi 15 minutu egunean, hilabetean ordu bat, bereien postuetatik joateko eta lagunekin planak egiteko. Plana egin agian 15 minututan ez dizu denbora ematen, agian kafe bat bai, baina bestela egin dezakezuna da antolatu planak asteburuan elkar ikusteko edo dana dalakoa. Eta 100 euro gutxi gara bera izango litzakenaren baliokidea ematen die langilei horretarako. Lagunekin planak egiten gastatzeko. Eta, Monikak kontatu du, beraiek egin zutela baita ere, estrategia bat eta gidalerro bat eman zietela farmaziako langileek identifikatu zezaten bezeroak ean noiz sentitzen ziren bakarti, ez? Galdera batzuk egiten dizkizute joaten zarenean zure pilularen bile edo zure jarabeen bile edo dana dalakoa, eta beraiek badaukete protokolo bat identifikatzeko aian pertsona hori bakardade kronifikatu egoeran dagoen, ala ez? Eta orduan pentsatu zutela, ari zirela beraien lerro estrategiko batean bakardarearen aurka egiten, baina agian ez zirela nahikoa egiten ari. Eta agian beraien langileak ere bakarrik sentitzen zirela. Eta orduan, martxan jarri dute, lagunen zaintza edo horrelako nolabaiteko izena jarri diote asuntoari. Eta bitxe iruditu zait, egia da, enaizela ni bertan egon, eta ez dudala bertako gertukorik, ez? Jakiteko kulturalki benetan, ze ohitura dituzten, ze ohitura sozial dituzten, ze horrela entzun da pentsatu dut, ez dakit, enpresak eman behar dizkizu egunean 15 minutu, ze ez badizkizu ematen ezin dezu lagunekin planik egin, horrek zesan nahi du, agian ordu pila bat sartzen ari zarela lanean, eta lanak ez dizula uzten denbora lagunekin egoteko, hausnartzeko gaia iruditu zait, baino egia da, familia nuklearrean oso oinarrituta dagoen eremu batean bizi garela gu, ez? Adibidez, zuk zure aita gaixotzen balin bada ospitalera juteko baimena eska dezakezu lanean, baina zure lagun minena balin badago ospitalean ezin dezu eskatu, ez? Balioan jartzen delako familia nuklearra, ez? Eta hor pixkat inigok esaten zuen aritik joan daiteke hori. Eta orduan, pixkat ikuspuntu horretatik iruditu zait ondo dagoela, hemen balioan jartzen dela lagunak. 100 euro emango izkizut, lagunekin plana egiteko. Hau ez familian egoteko edo familiako zaintzarako, ez. Lagunen arteko harremanak sustatzeko. Emango dizut denbora eta dirua horretarako. Eta bitxi iruditu zait, eta zuekin elkarbanatu nahi nuen. Uste dut orokorrean, naiz eta hori pixat aldatzen ari den, eta beste diskurso edo beste harremantzeko moduetan ere ari garen murgiltzen, gure kulturak erakutsi digula edo txertatu digula familia zaindu egin behar dela eta lagunak pixkat bigarren plano batean daudela, ez? Horrek ez esan nahi zaindu behar ez direnik, baina familia bai dela, ez? Lehen etxi behar dena erabat. Eta badaude dagoeneko hainbat joera nun jendeak erabakitzen duen familiatik urruntzea, familiarekin ez dagoelako gustora, ez delako sentitzen espazio seguro batean, askotan, ez delako sentitzen ulertua, ez delako sentitzen bere demagun ertzetatik bizitzeko joeretan errespetatua,
eta, bueno, orokorrean disidentziek familiarekin talka egiteko joera da horretan, jendeak nahiago izatea familia hori pixka lagunen artean osatu edo ez. Beraz, ez dakit nik uste dut, orekatzea behintzat honek, ez du esan nahi familiarekin ez egoteko, ez dakit, aldarrikapena egiten dudanik nik, baina bai ulertzea, norberak egon bar duela, pixka nahi duen tokian eta nahi duen moduan, ez? Eta batzutan hori familiatik kanpo izan daiteke, eta orokorrean gehiago uzten dugula, ez? Lagunen giro hori albo batera, batez ere, aitatasun, amatasun, giroan sartzen garenean, eta bar. Hori bai, super zaila egiten zait pentsatzea, nere esku balego, ez? Ni banintz, gobernuko lan esparruko zerbitzu burua edo dena delakoa, nola egiten duzun hori, nola antolatzen duzun, eta muga nun jartzen duzun. Ja, bai, ez da batera erresa, hori egia da. Baina, gozakin bar dira egin eta gero lausotasun hori nolabait onartu edo, ez? Pixkate, iruditzai darako beti dagoela espazio bat lausoa dena edo erabat legearen edo proposamen baten, marko horretan kokatzen ez dena, ez? Baina zein da proposamena? Hori da, ez egiten zaidana. Ja, bai. Proposamenak pentsatzen ari nahiz, Bale. Ez geratu izilik, irratia dela, hau. Bai, baina, izu isiltasuna ere bada irratiaren parte. Proposamenak izan bardu ausarta, hartu eta eman, ez dakit. Baina zein da proposamena hori da esaten dela. Zuk eukitzea zure lagunekin planak egiteko, opor eskubideak esaterako. Bale, lagunak zer kontsideratzen da? Zuk nahizuna, netzako hori da puntua. Nola mugatu hor ikusten dut dagoela lausotasunaren zea hori, ez nola mugatu zuk azkenean familiarekin plana egingo baduzu, eta bar. Baina, ez dakit, norbere zaintzarako baja eskubidea badaukagu, ez? Bai. Parametro mediko batzuk beteta, baina tira. Nire nintzen gehiago esaten hori, ospitalean lagun baten zaintzarako, zuri baimena zizutela lanean ematen, ez? Zure aita ingresatzen bali badute, bi egun dauzkazu, legeak ala, zure enpresa ala behartzen du, zuk langileak bi egun hartitzake ospitalean aita zaintzeko. Baina nire lagun mirari ospitalean balin badago, nik ezin diot nire enpresari eskatu bi egun mirari zaintzeko. Akaso, eta dena burokraziaren eta legearen esparrura eman behar denez, eta bai, nahiz hemen jupi guai jarriko da, ez, lagun, ados, zure lagun mirari bizi da hiri batean, ez daukan babes familiarrik, edo ez du nahi bere babes ingururi familiar izatea, eta izendatzen ditu bere bost lagun, haren nolabait zaintza esparru bezala. Eta horrek zuri ematen dizu eskubidea, mirarik zu zaintza esparruan kokatu zaitunez, zuri edo bost horietako norbaiti edo pare bati, lan eskubide hori izatea mirariren zaintzarako. Arlo bateko proposamena izan daiteke hori. Bai, uste dut. Formulak bila daitezkela, eta hor, seguru, antropoloak datozkit burura, baina, ez dakit, gizarte langileak eta bestelakoak ere, eango dela esparro teoriko bat ere, nolabait, marko hori eraikitzeko, ez? Ez dela Bai, ez dakit, niri zaila egiten zait. Zegero, horrelakoak, ez dakit, lagun artean komentatzen hasten garenean, ikusten ditugu adibidatzuk, eta batzuetan jendeak proposatzen du, zure pixuki da balin bada, eta gero esaten duzu, baina igual zuk daukazu kriston harremana pertsona batekin, eta ez da zure pixuki da, ez da zurekin bizi, eta ez dakit, zaila egiten zaidala, baina beti esaten dut, hala ere, gauza bat, asko gustatuko litzaidak dela, ez tei bidai harako 20 egun edo, ez dakitzen bat egun diren, ezkontzen zara, eta 20 egun hartitzakezu zure lanpostuan, ez, oporretara joateko. Hori, denok eduki beharko genukela, ezkondu ala ez. Zalantza izpirik gabe. Zure bizitza laboralean, ez duren. 20 eguneko, ez? Hau da, ni ezkontzen balin ba naiz, saritu egiten nau nolabait nire enpresak, eta 20 egun oparaitzen dizkit hor ni oporretara joateko, eta aldiz nire lankidea, nik bezain besteko orduak sartzen ditula, eta lanean lanposto agian berdina daukagu, ardura berdinak, eta ez bada ezkontzen ez euskago gehi egun horiak. Merezi ditu gehi egun horiak. Inork ez dizu esan, ezkondu dela oporro egun horiengatik? Niri bate baino Bai. Ezkondu egingo gara bai baino egunengatik, oporren gurengatik hori entzun dut nik askotan bai.
Ja, ointxe lagun batek idatzi dit, forma da zuk eskatu ordez egunak norbait zaintzeko, gaixo dagon horrek asignatzeko norbait bera zaintzeko. Bai, uste dut hori dela nik esan dudana, bakarrik lagun hau hariko dela atzerapen pixkatekin ikusten. Ez? Nik hori proposatu gutxera, ez? Lagun horrek esate izu, nere zaintzan nahi dute egitea pertsona honek, bai. Nerezat nahiko forma bideragarria da. Hori bai, egin beharko genuke, ze gero ez ditugu egiten horrelako gauzak. Idatzi zutzi horrelako kontuak. Bai. Bada zerbait ere gero, zure lan kontestuaren arabera ere, ulermen maila edo ezberdina izan daiteke. Noski. Niri atzo gertatu zitzaidan, eta gainera ontaz hitz egin nahi nuen oso gertuko lagun batek idatzi zidan, bere oso gertuko lagun batek bere buruaz beste egin nahi zuelako. Eta oso agobiatuta zegoela, eta etzekiela zer egin. Bigarren kafea aspaldi jarraitzen duzuenok, jakingo duzu ziurrenik, suizidioaren inguruan behin baino gehiagotan hitz egin dudalako, gure kuadrillako lagun batek, Borjak, bere garaian duela 4 urte pasatxoia, bere buruaz beste egitea erabaki zuela, eta niri baterik eta bestetik egia esan, suizidioaren gaiak, gertutik kolpatu izan nau, eta lagun honek badaki hori, eta pentsatu zuen inork ez dakien bere lagunaren egoera hori, ulertzen akaso nik gaitasun gehiago edo empatia gehiago izan nezakeela, ez? Potentzialidadearen beldurra, alaxe ditu genion atzo konversazio hartan, eta badago beldur bat gerta daitekeelako, ez? Potentzialidadearen beldur hori, zuk badakizulako zure lagunak hori duela buruan, eta gure kasuan ordu gutxirako bilaketa bat izan zen, higik zegoela jakin genuen arte, beste kasu batzuetan, suizidio burutapenak dituen jendea zaintzen duenak, edo gertu dituenak, beldur horrekin bizi egin behar du, eta iruditzen zaitor badagoela dolua gauzak gertatu baino lehen kudeatzen hasteko beharra, potentzialidade horrek sortzen duen dolua. Kontua da, niri lehenengo momentuan mezu hori ikusi nuenean, hemen ari ginen irratsaio egiten, eta nahiko razional kudeatzen ari nintzela, lasai, zuan mabitan bukatzen duenean saioa deituko dizut eta uta beste. Baina momentu batean niri barren guztiak ere mugitu zitzaizkidan, iraiaren 27 madarikatu hartan ere ibili ginelako potentzialidaderen beldur hori bizitzen, eta gainera, kontatu bezala ezin emaitza onarekin edo, ona eda txarra zarden ere hemen, ez da baitu beharko litzateke. Eta momentu batean egia esan, mikroari eragiteko ere gaitasunik enuelako, Goiuriri esan nion beak hartuko zuen saioaren gida, eta atera nintzen lagun honi deitzea, nire barrenak pixka bat lasaitzera, eta bereak lasaitzen saiatzea, ezta? Iruditzen zait, hori badela zaintza, eta nik atzo enuela, ez dakit, baja eskubide bat kudeatu behar izan, ez dakit, lantalde baten ulermena ere askotan hor dagoela, ez, eta zoaz eta moldatuko gara hori ere, uste dut, hemen, ez dakit, gure familia txiki honetan ere, behin baino gehiagotan egin dugula, eta hori ere badela zentzuzko zerbait, eta hori ere badela kultura, eta hori ere badela, elkar laguntzean dagoen zerbait. Egia da, ospital batean, astebete pasa behar baduzu, beste erraminta batzuk behar dituzula, baina erraminta oinarrizko batzuk ere hasten direla, elkar ulermenean eta elkar moldatze horretan, eta jakitun, momentu honetan zuk behar duzula beste nonbait egon, eta kasu ez daukazula denborarik, eta ez da kontestu legal bat juridikoki zure askatasun hori bilatzeko edo ez. Oso lanpostuaren araberakoa da. Hori esan dut, hori esan dut hasieratik. Oso zure lanpostu eta zure lan kontestuaren araberakoa dela, eta behar horren araberakoa ere, klaro, zu joan barren duzu munitxera, zure lagun bat zaintzera bi astez, nolabait hori komplikatu ere egiten da. Beraz, hau ez da ez zuri ez beltz, baina, bada osnarketa bat eta euki nahi genuen. Goizeko 10:40 dira, txatari begira jarri gabe jarraitzen dugu oraindik. Hau da, helduko diogu. Egunon, gaur berandu noa, dio Gorkak. Nire maite duta da, inauterik, ze ederra atzoko aurkezpena Gora Tolosako herria. Egia da, berriro aldarrikatuko dugu inauteria egon badago Tolosatik aratago, eta saiatuko gara inauteri horiei ere begiratzen bigarren kafean, ze bestela, gure inauteriari, Tolosako inauteriari soilik begira jarriko gara, oso tolosarrak garen lantalde honetan. Baina, egia da, atzoko aurkezpena oso politi izan zela, eta inorketzuela espero Goiuri, lantalde guztian dantza jarriko zuenik gonbidatu batek. Nik uste dut, UNESCO-ari dela deikaia, egin behar duelako porrotx. Gizateriaren ondare. Material kasu honetan, oin material, ez da gizizango zan. Ez dakit. Haren talentua inmateriala da, bera materiala, ez dakit. Redios, gaur erosidet San Blas opila, juhu, guri mai gorostiaga pozok ekarri digu, unai elordi dalgo hemen dagoela baliatuta, egon, unai?
Egunon... Arroskila bat nahi balin baduzu. Self-service, bai? Hartuko etela. Gero jango ez, baina. Egunon gaztiak dio indiokerrek. Julen, gaietak utzi dizkizute? Bai. Bai, desente utzi ditugu. Osonak, atzo June Romatet Ibargurenek, gero guk, zera, hemen jarraitzen dugu, atzo gaietak, gaur ropillak, bihar izango dira bestelakoak, eta Gure korrelako batek esaten du inigo. Daun bitarten honetik. Bai, ez da. Bai. Gora San Blas, Josune Belez de Mendizabalen eskuminak. Faltan botatzen dut, bida, sorpresa bat. Ostiral honetan izango da gurekin, eta tarteka berreskuratuko ditugu, txiribueltak eta Josune Belez de Mendizabalen kolaborazio horiek. Nahi do parte hartu, ala, ze ona poliamor, zer da? Gorka hori, luzeago eta lasaiago, beste momenturen batean aztertuko dugu, akaso tarte bat hartu behar dugu horren inguruan aritzeko. Berdina pentsatzen nahi nintzan dio indiokerrek, oso kuñadismoa zela konbertsazioa. Bai, nik ere ala bizi izan dut, bai, lehen ari nintzen hor Victoria Martin eta Podimoko podcast horren arian. Nik ez dut bat egiten inigok esan duenarekin, espada esan nahi dut. Hori ere espero nuen. Bai. Zer da lagun mina? Ze ona ideia dio Gorkak. Zer da lagun mina, zer galdera ona. Baina familia danak ez dira berdinak. Nik gutxi daukat familiatik. Nik behar ditut lagunak. Lagun onak. Noski, zuk eta denek, Gorka. Hauxe gure maite duten tarte, hauxe gure etxatak diona, baina unai Elordi Hidalgo ere, aurkeztu egin beharko dizuegu, eta lortzen dugun gaur, ulertzea, ark kontatu nahi dioguna. Worry man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. There's nothing more to this comeback key. You come and get a shower, please. Status D. You gotta see how you live. Unai Elordi Hidalgo, egunon berriro ere? Egunon. Gaur txiste batzuk egin ditugu, pegilekuna lankidearekin, prompt engineering inguruan hitz egin behar genuela esan dugunean. Ez dugu ezer ulertu. Prompt engineering. Bi hitzak hartuta ulertzen dugu. Hau da, engineering da ingenieritza, eta prompt da zuk adibidez chat GPT-rin esaten diozuna, nahi dezunean, esaidazu Baionan ze jatetxe den aproposena umeekin joateko. Hori da, baina organizatu behar da erabatean maksimizatu alizateko erantzuna. Hori da prompt, baina hori prompt bat izango litzaken nik esaten dudana. Vale. Orduan, bi kontzeptuak, prompt eta engineering ulertzen ditugu. Elkarrekin ez dakita inondo ulertzen ditugu nunei. Ulertzen dute, alde batetik antze oso izen teknikoak dira, eta azkenen promptitza ez da bat ere ez, ez dugu egunerokoan behintzat entzuten, prompt da dator, terminalean edo ordenagailuan, ez dakit askok ikusi duzuen hor badago ikonotxo bat telebista beltz batekin, eta hor, komando desberdinak exekutatu egitezke, gauza desberdinak erabili alizateko, komando edo esan genezake telebistatxo horretan idazten duguna, beti da prompta. Hor bertan idazten duguna, zuk promptean jarri behar duzu, hau. Eta hori dator aspalditik, ordenagoreak sortu ziren momentutik. Kontua da, galdera, hau nahi zergatik iritzizea hau esplikatu nahi izatea bigarren kafera. Horietako bat izan da beti, edo zinitzaldi eman izan dudanean, edo jendeak kaletik galdetzen didanean, beti esaten dit. Unai, zen muga jarri behar dizkiogu, ez? Denbora guztien egizketan, zen muga jarri behar diteu, mugak, askotan beti pentsatzeu beste batzuk jarri behar dituzela mugak, edo erakunde jarri behar dituzela mugak, nik ere esan izan dut, ezta? Baina askotan hazen zaigu guk ere gure mugak jarri ditzazkegula, ezta? Orduan, badamak izkit, pare bat urte, lau aldiz, urtean edola juntatzen naiz bazkaltzeko Cambridgeko katedratikoa den Tim Smithersekin, eta adimen artifizialen esperientzia pila badauka, eta orduan, ni pixkat nire pena kontatzen dizkiot, nire egunerokotasuneko penak, ikasleekin, eta teknologiari buruz, edo teknologia daukan bilakaera horri buruz, eta esan zian bida unai, damakizkiti 5 urte, horrelako dokumentazio bat egiten, nola ez, adimen artifizial generatibo
honek berez zer beharko luken, ez? Eta hori lehenengo inzuna izan zen dokumentu bat idatzi 100 horrikoa. 100 horrikoa. Pixkat esplikatzen, ez? Lenguai modelo hauek nola funtzionatzen zuten, zertzen token bat, zertzen attention mapa, zeintzen atzetik zeukan matematika guztia, egin zituen proba guztiak, arrazionalitateari esaten diegunean zertaz ari garen, estadistika dela, proba pila bat intzitu, ez? Eta hori, etzan bat ere erreza irakurtzeko, nik ere esan dian, Tim oso ondo dago, baina ondo horri dira, eta bai honai, arrazoia daukazu, beste buelta bat eman nahi diot. Oso ondo. Eta orduan honek zeintzun, idatzi zion zuzenean Ramon López de Mantarresi, dala zesikeko ikertzaile honorarioa, irakaslea, eta ere adimen artifizialeko institutoko zuzendaria. Hau da, pertsona bat, esan genezake gutxienez, esperientzia daukala eta hitz egiteko garaian, badaukala zer esateko. Orduan behin Timek idatzi zian eta esan zian, unai, pixka kezkatuta nago, ze ikuste ditutenean, ingurune ezberdinetatik datozten guideline edo praktika on guzti hauek, ez ditu inorek firmatu, inor ez da egin responsable, eta ia denak berdinak esaten dute. Baina ez dute esaten, ez dute bat ere zaintzen alderdi etikoa. Orduan, Timek idazten dio Ramonek bai ez esaten dio, pentsa, ez? Timonek ez daukala denbora asko, eta hau dena egiten dute publiko usteko jendearentzat. Hau ez dauka inungo retribuziorik, ez dago jarrita inungo revistatan, ze Timek sinisten du, esan genezake, autoria hori ez lukela zertan editorial baten esku egon beharrik. Orduan dago PDF bat hor Dropboxeko enlace batean. Eta hor dago, ezta? Eta berak esaten zian, nahi gu resistentzia gea, eta nolabait hau difunditu behar deu, baino aldi berean ez ditut erabili nahi, sare sozialak gehiegi hau egin alizateko. Ez azkenean gure burua nolatzen juten gara. Eta, denboratxo bat pasatu zen, eta nik esaten nio, Timegia da, askotan, adibidez, EHUek ateratzen du bere marka, baina inoz ez du esaten zer dagoen ondo, zer gaizki, esatizu. Ez erabili iruzurra egiteko, ez erabili ez daki zer egiteko, baina beti da oso zabala, ez? Eta orduan, kriston lanpila egin da gero, esan zialu nahi, oain daukat laborriko bat. Eta Ramonek pila bat lagundu dit. Ez ondo, laborri, eskerra, ez dira, hemen. Eta orduan, dokumentazio horretan ateratzen ditu guideline konkretu batzuk guk zein beharko genuen adimen artifizial sortzaile horren barruan, baina batez ere etika ikuspuntutik eta askotan ikusten ditugun ohitura askotan, ez da? Eta dia, behatzi hori da, eta adibidez, lehenengoak esaten du, ez erabili adimen artifiziala zuregatik pentsatu ahal izateko. Baita, honekin esan nahi duena da, zuk bidea azkarrago egin nahi izateko zerbait egin nahi duzu, baina momentu horretan ez da zure hoberena ematen, ez? Eta nolabait zuera erizea bideratzen, ez? Ez zu errez, aldatu edo nolabait, ordezkatu ahal izateko zuri, ez? Zuk entregatu ezakezu zerbait ondo, baina suposatzen baldin zu horretarako zaudela, zergatik ez zuk ondo egiten eta listo. Ez hartu tekstua eta zuzenean kopiatu eta bidaldu. Eta jarriko izut eredu bat, Oain dela gutxi, Panamako presidenteak proiektu batzuk aurkezteko, ChatGPT-ri zuzenean galdetu zion, kopiatu zuen eta dena kopiatu zuen. Eta bukaerako testu ere esan zuen. Nahi baduzu, emango dizkizu, komendio gehiago. Piskat Rajoiren fin dela zita bat egin zuen, ez? Hori ikusi ditut nik, sare sozialetan nahian musikariren bat agertzen da, eta musikari horrek egin behar du iragarkia, ez dakit, eroskirena. Eta musikariaren Instagraman topatzen duzu. Eroskin azkeneko produktuak 140ko berapenarekin etorri eta zuk etxerako eraman behar duzuna. Edo horrelako zerbait jarri dezakezu. Eta edo horrelako zerbait jarri dezakezu, agertzen da. Horrelako gauzak ezkenean nolabait zure sinesgarritasuna galtzen dute pila bat. Eta zu arizia esate munduari. Eske igual nire postuak ez du zertarako alio, ez? Eta hor, nire ustez, denak ekoki beharko genuke artista zen bat, naiz eta ez dakit, pikatzen egon bileteak trenean, ez? Zure postua hobeagoa izateko, ez? Gizaki bezala iruten zait, bai izan marko zura eta zentzua aukara zentzu horretan. Gerozuk eragakiko ez zuzen nahi ezunin, baina dena zuregatik iten nahi baldin bada, azteko zua espertuko zea, eta ezakit. Eta horrelako postu bat baldin baduzu, presidente bezala, gian zein du beharko zenuka pixka bat, ez? Eta gero beste alde batetik, adibidez, bigarrenak esaten du, don't use
ez erabili adimen artifiziala adimen artifiziala generatioa zu responsablea izango zarena, ez? Hau da, pixkat lehenengo eta bigarrena lotuta daude, bat da, erabili eta gero hori zuzenean erabili. Hori izango zen presidenteak egin duena. Gero ere esaten du, ez erabiltzeko inoiz, da oso arriskutsua da, eta hor da torrez, desinformazioaren mundu guztia, ez erabili inoiz, zita bezala edo informazio iturri bezala adimen artifizialak ematen dizuen informazioa. Naiz da, zati batzuk zuzenak izan, zuzenean desinformaziorako oso ondo daiteke, eta agian erreztu diezaguke, baina uste dut, ez dakit, kazetariak direnak ere, hau oso ondo ulertzen dutela, hau da, iturri desberdinetatik irakurtzen dugu informazioa, eta gero gure pentsamendu kritikoarekin ateratzen dugu informazioa, zer bestela, desinformaziora bultzatzen dugu, ez? Baina badago, ez dakit, 5. o 6. Gustatzen zait, zuzenean esaten dula, ez erabilia adimen artifiziala zure laguna izango bazan bezala. Eske, ematen dute txorakeriak, baina jendeak zuzenean erabiltzen du bere lagun, bere erlijio bezala, bere mila gauza bezala, saltzen da, ez, premisa honetan esaten, eske ez dauka denborarik lagunak izateko, ez dauka denborarik. Baina oso onuragarria da, oso onuragarria ez, oso autokomplazientea izan daiteke, entzun nahi duena, entzun nahi duen jende horrentzako. Beti hori esaten dizu. Eta badago jende asko nahiago duena, entzun nahi duena beste ezer baino. Eta orduan, topatzen du hor kombo perfecto bat. Dago nere zerbitzura 24 zazpi, dago nere iritziaren alde esaten dudala, eta gainera, gero eta gizatiarrago bihurtu den horretan, sentitzen naiz entzuna. Eta gainera, trampa mortala. Zuk erabiltzen duzun hizkuntza erabiltzen du. Gero bueltan, hau da, niri ez dititze egiten esanez, maitea, zuzara erregina, baina nik horrela hitz egiten balin badiot, horrela hitz egingo dit, edo esango dit, bro, pasa de esto, nik horrela hitz egiten balin badiot, eta hori oso arriskutsua da, ze gainera, jada ez da, sentsazioa galtzen duzu makina batekin hizketan ari zarela. Percepzioa, iturinen testa, esaten dena. Hori da. Nik hemen kontatu nuen, eta berriro, esango dut, niri oso arriskutsua iruditu zitzaidan, jakinda ere, dauzkan arrisku guztiak, zu hona etortzen zara, eta zehaltzen dizkiguzu gauza guztiak, eta oso mentalizatuta nago, baina gabonetan gaixo egon nintzenean, etxean nengoen, bakarrik, goizeko ordu txikitan urgentzitara joan behar izan nuen, eta etxean ez zegoen inor, goizeko 3 ziren ezin nuen lagunekin hitz egin denak lo zeudelako, eta momentu horretan ChatGPTri galdera bate egin nion, eta erantzun zidan, eta urgentzitara joan nintzen, eta urgentzitatik bueltan esan egin nion, egon naiz urgentzitan, eta hau esan didate, eta berak erantzute zidan, bale, lasai, orain, orduan hau eta hau egingo dugu. Eta sentitu nintzen momentu batean akonpainatuta, eta gero esan nuen, ai ama, ze arriskutsua hau. Ze arriskutsua, nik arrisku guztiak ezagututa ere, eta pentsamendu kritikoa dudala uste dut, eta jakitun izan da ere, horrelako zaurgarri sentitzen zaren momentu batean, ni ere erori egin nintzela horretan. Ze beti ez daukazu percepzio berdina, eta beti ez zara pentsamendu kritikoa izateak azkenean indar puntu bat eskatzen dizu, prest egotea, alertan egotea, eta hori oso nekagarria da, eta esan dezu bezala, egoera zaurgarri baten zauden momentuan, eror zaitezke, eta hor daude arrisku pila bat, eta nire ustez lehenengoa manipulazio izango zen, Gero ere ikusten dela, eta hemen komentatzen dira, gaur egun emategu supergaizki esan da daula, adimen artifiziala erabili dezula zerbait iteko. Ematen dut dena adimen artifizialak indula. Gaur egun ematen du, adimen artifizialak ingoizu, eta listo. Hori falazia bada. Oraindik ez dut lortu, adimen artifizialak nik egin nahieten zerbait zuzenean, esatea, bidazio ondo utzi egiten. Nik lanik ingabe, zer gabe. Egin hau, uste izut lanean eta gero ni, Gaur egun ikusten da pila bat, hemendik 10 urtetara, adimen artifizialak langileak izango dira. Bueno, ez dizu esan, langile onak edo txarrak izango dira. Baina langileak izango dira. Zertu, honen batean itzin barko dugu, adimen artifizialak atzean duen eskulan prekario eta masiboaz. Eta egunen batean eritzin beharko genuke, hau igual lehen bailen, ChatGPTren inguruan sortzen ari den boikot mugimendu horri buruz, Trump presidentearen politiken alde eta... Eta memoria ramena gertatu dena. Baita ere.
Haude meloi asko. Igual gehiago etorri behar dezu. Bai. Denbora, Baina bai, hor badaude, adimen artifizialen inguruan, hainbat meloi, pixkat ikusten ez ditugunek, ohikoagoak eta dagoeneko aipatu izan ditugun ur konsumo masiboak eta bestelakoak ahaztu gabe. Ze energia eta ur konsumoa adimen artifizialean ikaragarria da, gu ChatGPT-ri txorradak eskatzen aritzeko, baina hor ere ez daukagu nahikoa kontzientzia da kulturarik. Baloratu behar da, zertarako erabili nahi da, esan nahi, inork ez luke izan beharko, zakite zer den ondo eta zer dagoen gaizki esaten duena, baina kontzientzia puntu bat txikia bada ere, izaten normala, nik nire ikaslengan nire ikusten dut, kontzientzia handia dagoela, baina beraiekin egiten dutela askotan, eta ikuspegi oso matematiko batetik ikusten dute. Kontua da, beti hau esan da gero, zergatik iritsi gara, zergatik iritsi gara prompt engineerina. Hau esan da gero, ia jende gehiena galdetzen dit, eta nola hasi behar dut. Zein behar dut, zein godet, eta normalean jendeak nahi du komunikatu era natural batean, berarekin konversatzen hasi eta gauzak erantzuten jakitea. Hori bai da era bat, hori egin aldizateko, baina ez da berezko era. Datuekin entrenatuta dagoen, datu egituratuetan oinarrituta dago, bere informazio guztia beraz, zu konversatu dezakezu adimen artifizialeko zati horrekin, baina gauza oso bereziak behar bali dituzu edo lortu nahi duzun informazio hori egiteko, informazioa pixka bat egituratuago pasatu bertzaio. Hau da, nik zuzenean aginduak ematen dizkizut eta zuk erantzuten didazu, edo zurekin ari nahi zitzeiten da informazio bat ateratzen. Hor dator pixka bat prompt engineeringaren kontzeptu hau da. Zu adimen artifizial horren atzean dagoena zure laguna dela, eta zuk informazio bat eskuratu nahi duzu, zuk berari gauzak eskatuta. Gertatzen dena, eta lehen zuk esan dezun bezala, nik zuzenen idazten mali medat kaixo, eta berakin hitz egiten da, saiazu bestea. Batzuetan, biziatu egiten da konversazioa, eta behin da berriz eroritzen da bukle berdina. Nahi dezu erantzuna jarri edo jartzen diozu igual, nik adibidez ChatGPT-ri buruz esaten, eta nun gorretzen dituzte datuak, eta ze egiten dute, baina ez dut ulertzen, baina nun daude, eta zuzenean area junda, eta ikusten duzu nola informazio guzti hori dijoan berriro zirkularki. Orduan, hau esan da, prompt engineeringa nola jarri dezaken nire tekstua erarik organizatuenean, ni jasoko den erantzun hori esateko. Hau da, adibidez, nahi eta presentazio bat. Eta presentazio bat egitera noanean, adibidez, normalean definitzen da. Zein da presentazio horretarako behar den rola. Agian, zati aditu bat erabili nahi dezu, eta esaten diozu. Nik nahi dut, zu izatea ez dakit literaturan aditua, eta presentazio bat egiten nahi dut, eta gainera, esango dizut, zein den nire audientzia. Eta esango zin, nire audientzia da, publiko orokor bat. Sartzen dizut, eta jutentzia banaka, Baina horretaz gain, esaten diozu adibidez gaia. Baina gaiaz gain ere, aldizkiozu ezarri gauza desberdinak, Esaten diozu, nahi duan informazioa guztieta, jarriazu bullet point, no esaten da, euskeraz bullet point? Puntukako informazioa jarri diazu, jarrizkiazu irudi batzuk, bineta bezala itzultzen du, baina berez eskemate egiterakoan puntutxo horiek ez, gidoiaren ordez jartzen dugun puntutxo horiek. Ordan, azkenean, zugutentzea nolabait espezifikatu nahi izatean, eta atera diezazuke horrelako lehenengo irudi bat. Asko gertatu zaitena nik prompt hori sartu izan dudanean, izaten da, ematen dizkizu horrelako informazio konkretu batzuk, baina esatizu. Ez, mesedez, sortu idazu presentazioa eta horrela horren gainean juten ez da gero nila disiot, eta beste buelta bat emango diot, ze azkenean presentazioa bera bakarrik ez du itzeingo zuzea garrantzitsua, presentazio horretan. Horretaz gain, aldizkiozu gauza gehiago eskatu. Aldiozu esan, orain bihurtu idazu hau PowerPoint batean, eta normalean, esaten dizu, hau da zure kodea, ejekutatu barezu, eta horra azten da jendea pixka bat, hemendik aurrera ezakin nola jarraitu, Eta orduan esaten dizu, erabili beste programa hau, eta erabili beste programa hau, eta erabili beste programa hau, Eta horra azkenean, pixka bat, galdu itenga. Orduan, nik geldituko nintzen zati hori ulertzen, eta gero PowerPoint egiten. Hori izan daiteke kasu bat. Beste kasu bat, proiektu esan. Bigarren kasu horretara joango gara segitu, baina azken ordukoari heldu behar diogu, izeko 11 eta minutu bat ditugun honetan, Itxaso Leon Kareaga lankidea Bilboko estudiotan dugu. Itxaso, egunon?
Kaixo, egunon, jabe txikiek pertsona zaurgarriak etxetik bota ahal izango dituztela jakin dugu, EAJak eta Espainiako gobernuak erdietsitako akordioari esker. Izan ere ezkutu soziala deiturikoaren dekretu aldatzea erabaki dute eta idazketa berriak salbuetxe egiten ditu etxe bizitza baten edo biren jabeak ahultasun egoeran dauden pertsonei bizitegi alternatiba bat eskaintzeko bete beharretik utzarazpena gauzatu aurretik. Jarraituko dugu honen inguruko xehetasunak ematen, baina bitartean beste albiste bat. Donostiako zigorarloko bat zenbakiko epaitegiak baliogabetzat jo duela Ertzaintzak 2021ko abenduaren batean Pasaiako Trintxerpe barrutiko Cannabis Club batean egindako sarrera eta miaketa. Eta absolbitu egin ditu 4 kide osasun publikoaren aurkako delitu batetik. Gipuzkoako fiskaltzak 3 urte eskatzen zituen 4 auzipetuentzat, elkarteko presidentea, idazkaria, diruzaina eta kolektiboko bazkide bat, guztiak Jon Raskin abokatuak defendatuak. Kasuari buruzko epaiaren arabera 2013ko irailean eratu zen elkarteak kalamo satiboarekin lotutako gaiak kidei azaltzeko ikuspegi zientifiko, legal, sozial, mediko eta artistikotik baita kalamoaren eta haren balizko aplikazio kultural, zientifiko eta terapeutikoen azterketatik ere. Ebazpen judizialak zehazten duenez, 2018ko abuztuan hasi zen polizia autonomikoa lokalean sartu eta ateratzen ziren pertsonen kontrola eta jarraipena egiten bizilagunek hainbat kexa jarri ondoren igiezinaren usaina zelata. Eta gaurkoan informazio praktikoari dagokionez, uneotan errepideak lasai ditugun arren, badugu aipatzeko kontu bat, 39 urteko gizonezko bat tilbaita astearte honetan Bergaran, oinezkoen pasabidetik kanpo kale bat gurutzatzen ari zela ibilgailu batek harrapatuta Bergarako udaltzaingoak jakitera eman duenez. Ez beharra gaur goizeko 7 eta 4 gertatu da, Ibarra kalean Debagoieneko herri horretako irteeran eta ambulantziak eta osasun taldeak bertaratu dira orduan eta gizona suspertzeko maniobrak egin dituzte. Azkenean, tokian bertan hilda. Segizio judizial bat istripuaren lekura joan da gertatutakoari buruzko ikerketa egiteko. Honen inguruan berririk izan ezkero ere jarraituko dugu kontatzen, eta besterik gabe, hauxe oraingoz azken orduak eman duena. Eskerrik asko itxaso Leon, eguerdiko 12 helduko diogu informazioaren ariari sakonago, baina bitartean aurrera egingo dugu, eta aurrera egiteko nahi Elordi Hidalgorekin jarraituko dugu minutu gutxi batzutan, ari ginen prompt engineering inguruan, hortik abiatu gara beste hainbat gaietara, baina ari zinen azaltzen, nolait programari eskatu, hau egin, berak beste herramienta batzuetara jotzeko eskatu, baina bada bigarren modu bat, eta horre moztu zaitu. Izan daitekena, adibidez, kontraton bat bialtzen dizue, lizitazioan bat bialtzen dizue, eta lizitazio hori ikusten ari zaren momentuan, zuk aldiozu esan, zein da zure kontekstua, zertzaren zu, zenolako lan tipo egiten duzun, ez dut esaten inoiz datu personalak sartzea, baizik eta kontekstua bakarrik sartzea, ez esan unai Elordi naiz, eta hau da nire DNI-a, eta bakize, edo beste norbaitenak sartzea, ez? Zuzena ez eta bagia, ezakit. Garbiketako langile banaiz, eta kontratu hau eskaini didate, eta kontratu honen barruan jakin nahiko nuke ze klausula dauzkaten, ze gauza dauzkaten. Hau hartuta, orain nahi eta informazioa ez, horretan adibidez, adiben artifiziala nahiko ondo funtzionatzen dut, atera izkiazuk egin interesgarrianak dien zatiak, eta zeintzuk izan daitezkenez, adibidez, irakurri iezaidazu letra txikia. Kontratu bateko letra txikia. Eta zer esan nahi du letra txiki horrek? Ez da gian beste hitz batzuekin esan diezazuke orduan. Nik zuzenean hartuko nuke, dokumentu hori goko nuke, kontratu bezala, izenik eta gauza jartzen ez dituena, baizik kontratua edo, konbenioa, adibidez. Eta konbenio horren barruan, ez zuk esaten diozu, pentsatu zu abokatu bat zarela, eta zuk eukidezakezun arazo desberdinak, ez? Hori jarrita gero, prompt hori jarrita gero, sortuko duzu lehenengo hasieraketa horri. Eta hasieraketa hori egin ondoren aldizkio zuin galdera desberdinak, ez? Zein da eukidezaketen rango salariala. Eta nik 5 urteko esperientzia bali mauket zin izan ditke. Honek ez du esan nahi, esan galdetutako galdera guztien erantzunak zuzenean egia direnik, baina bai azkarrago lortu dezakezu lehenengo ideia bat, hizkuntza juridikoan, gauza asko ez ditugu lertzen, eta, bidea pixka bat errazteko, ez? Eta orduan, badaude kasistika tipo ezberdinak, hau dena egin alizateko, baina, jarraituta, generative guidelines hauekin,
ez litzateke hartuko ez iturri guzti zehatze izango zen bezala, baizik eta referentzia bat eukitzeko zerbait. Orduan, nahi oso iruditzen zait oso lagungarri izan daitekela, bidaltzen dizue dokumentu bat, lizitazio bat, edo beste zer gauza, edo imaginatu enpresa sortu nahi ezula, eta iritzen zaizkizun dokumentu horien prozesaketa asko zera errezago batean egin dezakezu, eta era organizatu batean. Horrelatuko gauzetarako nik nahiko ondo ikusten dut, 1000 eredu daude, nik uste dut zuri zaila egiten zaitu zati guzti horietan eukitzea referentzi bat esaten dut beti, ondo dagoela eta gero jazuk zure pentsamendu kritikoa zure buruan lantzea. Eta horrekin nik uste nahikoa izantzeko golitzatekela. Berez, nahiko naturala da, Bai. Pronten ginerik oso guai sonatzen du, ez da? Bai. Lan zikinak entzeko herramienta, nola bite esateko. Unai Elordi Hidalgo, plazer bat izan da. Motz gelditu zait. Gaur motz gelditu zaitela. Bueno. Luze joan gara eta sarreran, luze joan gara. Kontuan eta bestea. Hori ezkarela, Goiuri Tapiok ez da baidan hasi Victoria Martinen nire iritziaren edo Indiokerren iritziaren edo bere iritziaren inguruan, zebestela igual eguerdiuk amabiak emango ziguten. Ez pentsa. Ez. Bai. Unai, esan dakoa, baditugula gai mordo bat, eta tarte arteratzen duzunean, akaso, bai. Eta inork, ezagit, bere biziko beharra balimauko zerbait eta ez zite egiteko terapia, ez adimen artifizialari buruzko terapia egin nahi badu, agian hori ere egin dezakegula. Ni kuriositatea daukatu nahi, horriko PDF hori irakurtzen hasi, eta bigarren lerrora iristerako ataskatu nola egiten nahi zen ikusteko. Ekarrik gaizut. Eskerrik asko nahi. Goizeko 11:07 minutu entzuleok aurrera goaz hementxe bigarren kafean, segituan gure urrengo gonbidatua dagoeneko prest dugu eta bigarren kafearen laborategian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein den esango dizugu. Informa zaitez, konpromisorik gabe. Emma abokatuak, 611-411-868. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Triangelu beltzone Irentsita laguntza. Euskal gazteen artean, bostetik batek osasun mentaleko asaldura bat du diagnostikatuta. Antxiolitikoen kontsumoa 6 aldiz handitu da azken urteotan, batez ere neskatoen artean. Zer gertatzen ari da? Nekatu honen hibernazioa. Gizarte modura, horri aurre egin beharraz jabetuta eta begiak ezin direla itxi kontziente izan da eratu zen Zurrunbiloa proiektua. Eraldaketaren haizea bezala izendatu dute arduradunek. Psikologoak, neurozientzialariak, soziologoak, farmazialariak, sexologoak, psikiatrak, irakasleak eta osasun digitaleko adituak. Alor horietako hainbat adituk hartu dute parte eta gazteen min emozionalaren sustrai soziala agerian jarri dute. Eluiarrek sustatutako egitasmoa da Zurrunbiloa danok bat grupen babesarekin
eta duela gutxi argitaratu dituzte kirolaren eta aixiaren inguruan egindako lanketa baten emaitzak. Hoiek aitzakia gisa hartuta, zurrunbiloa ezagutu nahi izan dugu, bigarren kafean eta horretarako Aitziber Agirre Ruiz de Arkaute gonbidatu dugu, Eluyarreko zurrunbiloa egitasmoko arduraduna. Egun honetan ongi etorri Aitziber. Eskerrik asko. Zer moduz gara? Ondo. Ondo. Osasun mentalez ondo. Bueno, ez da gutxi, ez da gutxi gara hauetan. Aitziber, berehala sartuko gara zurrunbiloan, baina horretan hasi horretik goiurik pare bat galdera egingo dizkizu, gonbidatu guztiei egiten dizkiegunak. Hori da, nik bi egingo ditut, eta zuk bietako bat aukeratu erantzuteko. Vale. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu. Zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta dezaket soilik, zure bizitzako etapa zehatz bat. Etapa hori izan daiteke motzagoa, luzeagoa, baina etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori, galderetako bat. Eta bigarren galdera da, ea nola irudikatzen duzun, edo behintzat nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Bigarrena ez dakit erantzuten egia esan. Zailagoa da, bai. Bai. Enaiz hortan asko pentsatzen jarri. Igual lehenengoa aukeratuko nuke, eta aukeratuko nuke izan, igual amatasun garaia. Hain zuzen ere honekin oso lotua dagoelako gaurten orain landuko dugun gaiarekin. Eta askotan ikusezina bihurtzen dalako gizartean, da horko konplexutasun guztiak eta xetasun guztiak agerian jartzeko, bai. Osa ona. Horren bai, Aitziber, jada zurrunbiloan sartuko gara, sarreran aipatu dugu, eta zurrunbiloaren webunean ikusi dugun esaldi bada, eraldaketaren haizea bezala izendatu duzuela zurrunbiloa. Ez dakit, zerbait martxan jartzen denean izaten da askotan ez, behar bat edo zerbait somatzen delako, eraldaketaren beharra izan zen zurrunbiloa martxan jartzeko lehendabiziko txinparta? Nik uste baietz, hortik eta horri zala, ikusten ere ginen, osasun mentaleko arazoak ugaritzen ediala, oro argizartean, baina berezik kezkagarriak egiten zaizkigunak neraben artean, eta ikusten genuen asko eta asko ari zirela etxean, isilean edo oso modu pribatuan lantzen gai hauek, eta altzuten bezala bizirauten, baina ikusten genuen, sustrai sozialak dituela. Beraz, eskatzen dula beste lanketa mota bat, eta gizarte mailako osnarketa bat eskatzen dula, eta hortik etorri izan bai. Diagnostikatuta bostetik bat aipatzen dituzue, horrek esan nahi du, askotan esaten da azken urteetan, diagnostiko kopurua ere areagotu dela, baina horrek aldi berean ere erakusten du edo esan gabeko formuan uzten du, gehiago ere izan daitezkela, diagnostikatu gabeko gehiago ere izango direla. Bai, noski, diagnostikatu gabeko asko daude, eta baita ere gertatzen da, alderantziz badagoela, diagnostikatzeko joera handiago bat, leno etze ona. Orduan, hori da, bi aldetatik etortzea, Joango gara sakontzen Aitziber, baina ikusi dugu alorra askotako espezialista edo adituak batu direla zurrunbiloa egitasmora, behin martxan jartzeko behar hori, ideia hori somatuta, nola joan zen forma hartzen zurrunbiloa? Lanketa konplexu bat eskatu zaigun, aditu askorekin bildu ginelako, eta esango nuke, igual konplexuena izan dela gazten ahotsa, ekarri nahi izan dugula, eta gainera erdigunean jarri nahi izan dugula. Askotan ari garelako, ez dakit nola esan, baina helduzentrismotik edo, esaten ze ikusten dugun gazten gaizki, ze arazo dazkaten, baina ez du entzuten, ez diegu ahotsa ematen beraiei, eta ustut, hemendik krisionetatik ateratzeko gako haundienetako bat izango dela gazei ahotsa ematea. Eta hori izan zen guretzat, igual konplexuena. Ez dalako erresa, adituak eskuragarri dauzkagulako Eluyarren ez da gazteak baino zaila bezain emankorra izan da. Esango nuke hori izan dela potentzialik handien eman diona proiektuari. Gazte izan mandiegia hartzen diegu, beraien bizkar, beraiek erozuk esan duzuna, ahotsik eman gabe. Claro, hori da, bai. Ez diegu azaltzen, zenolako presioak ari diran pairatzen beraiek, eta ze ondorioak dituen horrek haien osasun emozionalean eta mentalean. Are gehiago, ez diegu azaltzen, guk helduok ze presio jasaten ditugun gizartean ere bai laboralak, eta denetan arrakastatsu izateko ze presio sentitzen dugun, eta hori nola kanalizatzen dugun haien gana. Gu gara
presio horren vektore bat, bai? Eta hori dana azaldu gabe, uste dut karga handiegia jartzen ari garela haiengan, bai. Esan duzu, Aitziber, nola baitere izan dela ez, oso gauza positiboa gaztein testigantza horiek edo jasotzea, horrek ulertarazten du, zuk esan duzuna ez, prozesu komplexua izan dela, nolakoa izan da? Gazteengan hurbildu zineten lehenengo une hartatik, testigantza jaso bitarteko prozesu hori? Bueno, topatu genituen 4 gazte, guretzat harribitxi batzu dianak, egia esan, oso landuta zekatelako gertatu zitzaiena eta egin duten ibilbidea oso aberatsa izan delako. Eta gaur egun, aukera, gaitasuna handia dute hori beste ikuspegi batetik begiratzeko da ondorio oso interesgarriak ateratzeko. Ordan, harribitxi horiek lortuta egin duguna da, horiek gero nerabeekin hitz egiten jarri. Eskoletan izan gara, eta nerabeekin egon dira aurrez aurre haien testigantzak ematen. Eta hori izan da benetan nerabeien barrenak mugitu itunak, eta hortik atera dira guk hemengo kirolaren azterketa honetan adibidez lortu ditugun emaitza horiek. Nik uste dut, gazte horien testigantza zuzena eta aurrez aurre eta gertutik hitz egin elizatea gazteekin eta ulertzean erabehiek ze pasa duten eta ze baliabide izan zaizkien interesgarri aurre egiteko arazoiei, edo gurasoekin hitz egiteko, edo irakaslei laguntza eskatzeko, hori dana atera izana oso gertuko elkarrizketatan uste dut hori izan dela gako nagusitako bat. Askotan gertatzen da ez, eta ez gazteengan bakarrik orokorra dela uste dut, zerbait gertatzen da, edo norbaiti zerbait gertatzen zaio, eta norberari inguruan edo bere ondokoren batik gertatzen zaionean ez dugu pentsatzen guri ere gertada dakiukenik. Zentzu horretan, izlari edo parte hartzaile izan dituzuen gazte horiek beste nerabengan hurbildu direnean, beste nerabe horien buruan klik moduko bat izango zen, ez da? Bai. Hau gertu daukadan zerbait da. Niri ere gertada, niri edo niri inguruko bati ere, eta horrek ze pentsatu emango zien. Bai, eta gaina datu bat emango izut, batez ere mutileekin lotua. Mutilen 60%ak aitortzen zigun beren ustez, itzailean inoiz gertatuko osasumentelako arazo bat. Eta ez dira konturatzen horrek berak, ikuspegi horrek berak, zaurgarriago bihurtzen dituela. Hain zuzen ere kontzientzia falta horrek, ez? Eta bai, nik uste dut, aurrez aurre entzutea mutil bat kontatzen nola izan dan eta nola erori dan zulora eta nola bere zaurgarritasun guztiarekin konektatu behar izan duen hortik ateratzeko, hori mutilentzat oso baliotsua izan dela. Denentzat, neskentzat ere noski, baina esango nuke mutilek badutela hor behar handiago bat, gizarteak jartzen dizkien muga handi horiengatik, ez da beren zaurgarritasuna erakusteko jartzen dizkien zailtasun guzti horiengatik. Eta uste dute oso interesgarri izan dela bai. Bai, Aitziber, gizarte oso interpelatzen duen gai batei buruz ari gara, gazteengan fokoa jarrita, baina gizarte osoa interpelatzen duen neurrian zuk aipatu duzu, irakasleak, gurasoak, beraien aldetik ez dakit, prozesu hauetan ez dakit beraiekin hitz egiteko modua izan den, nolabait ere parte hartu ote duten modu zeharkakoan izan da ere? Zeharka ez, zuzenean, bai. Implikatu ditugu, ibili gara urte betez, prozesu baten elgoi barra aukeratu dugu, bai? Eta hor, aritu gara gazteekin lanean dabiltzan eragile guzti hoiekin, talde hoiekin guztiekin, talde elkarrizketak egiten, bai guraso elkarteekin, bai irakasleekin, osakidetzako mediku eta erizainekin, kirol entrenatzaileekin, udaleko teknikariekin, aisialdiko hezitzaileekin, esan nahi dut, jende asko mugitu dugu bai. Aipatu dugu, Zurrunbiloaren barruan kirola eta aisia izeneko lanketa bat egin duzuela, eta duela gutxi horren emaitzak ere azaleratu direla. 500 erabili baino gehiago hori egindako galdeketetaz ari gara, lerraburu bat edo sarrera moduko bat eskatuko banizu, lehenengoz nola joan da, eta zein izango litzateke lerraburu bat, gero sakontzen hasi aurretik. Bueno, igual azalduko ditut zergatik egin dugun. Oso ondo. Ondo? Bai. Bai. Hasiera batean ez genuen asmorik kirolean zentratzeko, baina bai adituekin egin dugun lanketa hortan, bai guraso, irakasle eta eragile guztiekin egin dugun lanketan, eta baita gazteekin izan ditugun elkarrizketetan ere, ikusten dugu kirolak
dakala osasun emozionala eta osasun mentala, gazteen osasun emozionala eta mentala zaintzeko izugarrizko potentziala. Ez bakarrik osasun fisikoa zaintzeko, hori danontzako agerikoa da, mentalarena ere, eta hori gero eta argiago dugu, baita soziala zaintzeko ere gaitasun handia dakala. Ikusten dugu, kirolak sortzen, badaukala gaitasun bat, ez dakit nola esan, pertenentzia sentsazio bat sortzeko gazteengan, taldekideengan, eta horrek ematen diela gaztei babes sare oso interesgarri bat. Beraz, ikusten dugu bere potentziala ze handia dan. Eta gainera Euskal Herrian, munduan oro har esango nuke, baino badauka estatus altu bat, bai? Beraz, gazte asko eta askok egiten dute kirola, eta ikusten dugu osasun mentaleko krisi honi heltzeko erreminta oso interesgarri. Baina aldi berean, iristen zitzaizkigun, behin da berriro, ez da, ideia batzu, printze batzu, baina kirola egitea osasuntxua da baldin eta baldintza honetan egiten baldin bada. Eta gaur egun, kirolak ustut badituela oraindik ere dinamika batzu aztertu beharrekoak. Bai? Orduan, guk egin dugu, dinamika horiek aztertu. Gazten osasun emozionalean eta mentalean kalte egin dezaketen dinamika horiek identifikatu. Ez daitezen pasa, askotan gertatzen da bezala, hori ikus ezin bihurtzen ditugula, ez? Normalizatu egiten ditugula. Ez goazen mai gainean jartzera eta kirolak dakan potentzial osoa baliatu ahal izango dugu horrela. Kirolak, ariketa fisikoa egitea beti izaten da onuragarria dela, baina epatu duzu beste ingurune batzuk edo beste esparru batzuk ere landu direla, ingurunea bera, kirola egiten den ingurune hori izan liteke beste azpimarratu beharreko beste puntu bat, eta hor, lehen aipatzen zenuen ez, gazteak bai, baina inguruan dagoen jendea ere, izan kirol taldetako arduraduna, gurasoak beraiek ere, ingurune hori, mesedegarria edo ingurune on bat izaten ere badute beraien erantzukizunaren zatia. Bai, klaro, denok dugu erantzukizuna, ez da. Are gehiago esango nuke, kirolaren esparrua, kirol klubak eta oso kontziente izan behar direla, egiten dutela lan adingabekoekin, eta beraz, hezkuntza jarduera bat dala egiten ari direna. Eta ezitzaile bezala ardura bat dutela gazte hoiengan bai. Ondorio asko utziko zuten, 500 galdeketatik gora egin dituzue, honek luzerako eman dezake, baina ondoriok aipatzen hasita da, antolatu ere ondorioek gero webunean nola antolatu dituzuen ere adierazgarria da. Oso modu bisualean, ez dakit oso eskura jarri duzue, uste dut zentzu horretan ere, hartzaile askorengana iristeko oso modu bisualean, eta ondorioak oso modu argian azaldu dituzuela, eta horre ere badagoela lanketa bat ez dela izan emaitza jasotzea eta dozi modutara azaltzea, baizik eta emaitza horiek erakusteko moduan ere lanketa egin duzuela. Bai, hortan saiatu gara, egia esan datu pila bat azkaguet ez ditugu jarri webunean, oraindik lortu behar dugulako modu bat erakusteko eta ulergarri egiteko. Baina bai, hortan alegin handia egin dugu egia esan. Hor ikusten alde batetik, ezberdin du dituzue 3 esparru esango genuke, kirolaren presio dinamikak, inklusibitatea eta berdintasuna, eta klubentzako proposamenak, eta gero, dekalogo ezberdinak ere landu dituzue, ez dakit zentzu horretan, honek utzi dituen ondorio horiek, orain hemen geratzea zaratago, aurrera begira, jendeak materiala ere, gauzak nola egin behar diren edo egin beharko lirateken jakiteko material hori eskura jarri duzue. Oraingoz webunean dakaguna. Hori da. Baina, bintzak konsultatu daiteke edo. Bai, hori da. Eta gainera prest gaude edozein lanketa egiteko, taldekin da. Eta harremanetan gaude gainera eragile desberdinekin, bain zuzen ere gure asmoa badalako hemen kirolaren esparruan murgiltzen joatea, are gehiago, bai. Eta zuzenean eragile hoiekin landu alizatea, guk hemen identifikatu ditugun, adibidez, 6 dinamika, presio dinamika hauek, ez da. Iruditzen zaigulako, ez dela erresa, guk hauek adituekin identifikatu ditugu, baina batzutan kiroletik datorren jendearentzat eta guraso askorentzat ere ez da erresa, ez da agerikoa benetan dinamika hauek ematen direnik. Orduan, hor badago transmisio lan bat egin behar dana. Zentzu horretan, pentsatzen dut, jaso diren emaitza hauek, klubekin eta, gurasoekin eta elkarbanatuak izango direla. Ez dakit, zentzu horretan, somatu duzue kluba, gurasoak badaudela kontzientziatuta,
hau errealitate bat dela, edo oraindik ere urrun geratzen den errealitate bati buruz ari gara. Bueno, nik uste dut aldaketa handiak ematen ari direla kirolean, eta hortan dutela begirada. Egia da, abiadura desberdinak ikusten direla, klub batetik bestera oso desberdinak. Guk adibidez, Elgoibarren egin dugun lanketa honetan, bai ikusi dugu futbol taldea, futbol kluba, ja buru belarri sartzen ari dela lanketa honetan. Eta gure aditu horietako batekin, Iñaki Alonsorekin, trebakuntzak eta antolatzen ari direla. Ordan nik ikusten dut, hor dagoela, mugimendua egon badagoela. Bai. Zentzu horretan, alde bat izan liteke ez, horrelako dinamikak implantatu ez izatea, oraindik ere, ez dakit, beharrik ez dagoela ikusten delako, akaso gaurgaiak aldatzen ari dira, eta bestea, akaso, orain arte, hau bezalako baliabedirik ere ez dutela izan klubek. Eskura esan dut, intentzioa gogoa bai akaso, baina gauzak nola egin edo zer egin behar den, ez dutela jakin izan. Bai, hori da beraiek esaten dugutena, bai. Erremintak behar dituztela. Eta nik uste dugut gizarteak kontziente izan behar dela, ezin dugula utzi kirolaren gain egin dezaten dana, esan edet, askotan hezkuntzan hori gertatzen da, ez izugarrizko ardura jartzen diegu gure gazten osasun mentala zaintzeko, eta batzutan hezkuntzak esaten duguk hau dena ezin dugu zaindu, ez dakago erreminten nahikorik hau egiteko, eta kirola berdin dago, oraindik egoera zailagoan dago. Beraz, nik uste dut erakunde publikoetatik egin behar dela alegin handi bat hortan apoiatzeko eta baliabideak emateko, bai trebakuntza eta bai bestelako baliabideak emateko, bai. Gazteak erdigunean jarritari gara esan dugu, hasieran gazte batzuk izan zirela beste gazte batzuekin hitz egin eta beste gazte horiengan klik bat eragin zutenak, kirola eta isien ere esaten ari gara, 500 galdetegitik gora erantzun direla, gazteek beraiek, ez dakit, ikusten dutenean beraien informazio eskatzen zaiela eta beraiek ekarpenak egiten dituztela, gazte beraiek horrelako prozesuak nola bizi dituzte? Ez dakit hori erantzuten, ez hori zuzenean galdetu, baina nik esango nuke gusto ebili diala lanketa hau egiten, bai. Eta are gehiago sakonduko dugula aurten gainera. Ez dakit. Gainera, uste dut balio izan diela beraiei ere ikusteko zer gertatzen ari den esparru askotan adibidez. Ikusi dugu, gazteen proportzio bat kiroletik kanpo geratzen dela, bai? Gutxi dira, 7%. Baina badago, sektore konkretu batzuetan oso ugaria da fenomenoa, adibidez, migratzaileen artean, askoz ere handiagoa da fenomenoa, eta batez ere nesken artean. Orduan, bestela, ezkutun geratuko lirateken faktoreak ikusi dituztenekin, adibidez. Gazte migranten, neskamen migranten 30% geratzen baldin bada kiroletik kanpo, eta ikusten baldin badugu kirola sozializatzeko eta babes sare sendo bat eukitzeko garrantzitsua dela, igual begiradamen jarri behar dugu, eta zertu beharko dugu zergatik ez dire iristen neska migrante hauek kirolera. Arrazoi kulturalak daude bakarrik, beraien etxeetan dituzten sinismenak dira bakarrik, edo badago beste zerbait zaindu behar duguna kirol klubetatik, eta beste gainerako gazteek ere zaindu dezakeguna hoiei bidea erresteko. Nik uste bereientzat ere baliagarria dela, hau dena ezagutzea. Barrura begira zarratago, kanpora ere, nola erakarri, barruko funtzionamendua zarratago, kanporetik ere, jendea nola erakarri begiratzekoa da. Esan duzu, Aitziber, gehiago sakonduko duzuela, ez dakit, kontatu liteken erarte behintzat, zein izango diren mango dituzuen urrengo urratsak? Oraindik definitzen ari gara, beldurra ematen dite zehazteak, zeren gero espalitzaterako, baino hortan jarritzeko asmoa dugu, bai. Aditu ezberdinak, alor ezberdinetako adituak aipatu dugu hasieran, ibili direla eta dabiltzala zurrunbiloaren buelta honetan, pentsatzen dut, beraien artean ere, esparru ezberdinetatik etorrita, beraien karpenak egitearekin batera, beste alorretatik ere, jakintzak eta ezagutzak eta pilatuko dituztela, eta nolabait ere, osatzen edo gero eta handiago egiten ari den elurbola bate, osatzen joango dara adituien elkarlana. Bai, hori da. Gainera ikuspegi desberdinak dituzte eta osagarriak dira haien artean. Eta nik uste dut horrek ematen diola sendotasun handia zurrunbiloari. Hainbeste esparrutako jendea elkartu eta haien ikuspegiak
transmititu alizatea. Zurrunbila.eus webgunean dago, aipatzen ari garen guztiaren inguruko informazioa, kirola eta isiaren inguruan egindako lanketa horren aipatu ditugun, nolabait ere zati ezberdin horiek, dekalogoak eta denak hortxe daude konsultatzeko, eta gero, atal bat ere badaukazue, norbaitek ez zuen laguntza beharko balu, zuekin harremanetan jarri nahi izango balu, bide hori ere erabili dezake, hori ere eskintzen duzue. Bai, hori da. Eta nik animatzen dut jendea, benetan sartzea webunean, zurrunbiloa.eus webunean sartzea, eta kuskusiatzea pixka bat kirolaren inguruan topatu ditugun dinamika horiek. Ze askotan normalizatuta ditugu erabat, eta balio dute, uste dut, buelta bat emateko berriro. Guraso bezala eta entrenatzaile bezala zer egin dezakegun ikusteko. Askotan, badagoelako kirolaren esparruan, bezak nola, konplize isilak izateko joera bat, eta uste dut honekin hausten hasteko baliabideak izan daitezkela. Hemen topatuko ditugunak. Eta hori ez gaina aipatu dugu, lehen aipatu ditugun gazten testigantza horiek ere, hortxe egunean badaude, lehen aipatu duzu, nerabe askorekin sentsazio izan duzuela, zuzenean parez pare hitz egiten aritu direnean, orduan eragin dila nerabei, egongo dira kaso nerabeak oraindik ere, dinamika hau gertutik ezagutu ez dutenak, eta hor ere badute, esaten ari garen honen inguruko zuzeneko testigantza horiek jasotzeko aukera. Hori da, nik uste oso baliagarri ingo zaizkie. Eta gainera, helduei ere. Hori da. Gazten ikuspegia jasotzea, uste dut oso interesgarria izango litzakela. Lehen esan dugulako, gazteengan jartzen dela foko eta gazteiak kaso, guk gainetik endu nahi ditugun zamak botatzen dizkigula. Hori da. Akaso gazte ginen esaten genuen, ni heldutan nolako izango naiz, eta jakingo banu heldutan nola izango nintzateken, gazteen ez ezagutza edo gaztea dira, eta akaso beraien bidea egiten ere, utzi behartzaie. Aitziber Agirre, ez dakit zerbait gehiago erantzi nahiko zenuken... Bakarrik orain esan duzun honekin etorri zaidan kontu bat, esaldi bat. Askotan guraso bezala, espektatiba handiegiak jartzen ditugu gure seme alabengan. Guk lortu ez dugun hori beraiek lortzea espero dugu, eta momentu honetan espero dugu izatea arrakastatsuak akademikoki, kirolean, sozialki, danetan arrakastatsu izatea eskatzen ari gea, eta horrek presio ikaragarria sortzen du gaztengan. Eta uste dut, horri begiratzeko ordua iritsi dela. Ez direlako eta onartzeko gure gazteak ez direla kanpora begira sozialki erakusten dugun erakuslei hori. Kontuz horrekin. Uste dut, Goiuri Inigo... Hausnarketa honekin geratuko garela, eta hausnarketa berarekin agurtuko dugula Aitziber, mila esker, gaur gurean izategatik, eta tira, bigarren kafe baterako aitzaki ere topatuko du ziurre etorkizunean. Eskerrik asko, Aitziber. Bai, zuei, mila esker. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Nire izena da nerea, banator partekatzera nirea. Barrenak, barreak, barrerak, bardeak. Barrak bakarrak, mila puta ribera. Erdalduna parra, kanpotarra parta euskal. Nerea maizkuntza feminismoa da eta gora eta zioen aitonak. Jazarri ninduen zeneide. La Furiaren ziertuari gara entzuten, eta lehen ere aurreratu bezala, tartetxo bat hartuko dugu Iker Gurrutxaga lankiderekin. Atzo Gaztizko Jimi jazen ospatu eta hausnartu zuten gai honen, ospatu zuten edo egin zuten hitzaldi honen eta hausnartu zuten gai honen inguruan hausnartzeko. Spotify boikotak eta musika entzutearen etorkizuna. Antxe Doinu Apen Andoni, entzuten ari garen La Furia musikaria, baita Jon Basaguren musikaria bera ere, Julen Martin Larrinaga, bimeko ordezkari gisa, eta etxe ontako, musika arduradun eta etxe ontako, saio ontako laguna ere baden, Iker Gurrutxaga aritu zen hori guztia nolabait gidatzen, hori guztia nolabait, bideratzen, eta tartetxo hartu nahi genuen gaurkoan, atzoko hausnarketa horien inguruan, aritzeko Iker Gurrutxaga Zubimendi egun honetan gitorri bigarren gafera. Ez dugu Iker entzuten, ara. Ja, badu mikroren bat edo konektatzeko. Segundutxo bat hartu lasai Iker,
ez zaitu dugu entzuten, baina ulertzen dugu zure keinukeran denbora puntu bat eskatzen ari zarela. Bueno, saiatuko gara hori berbideratzen, baina esango dugu hausnarketa giro horretan, Jimmy Jazzek antolatu dituen konferentzia ziklo horren baitan, ez dago kerik zurik gabe izenpean, antolatu zutela Spotify, boikotak eta musika entzutearen etorkizuna, eta nik, Instagramera igo dituzten hausnarketa gutxi batzuk entzuteko aukera bera ere izan dut, eta segituan ikerrekin aztertuko ditugu hauek. Batzuetan kanpo sentitu garren ere herri honen alde. Ni ez naiz balderonen parte, zikintasuna nirekin orate, batzuetan kanpo sentitu garren ere herri honen alde. Ni ez naiz balderonen parte, zikintasuna nirekin orate, batzuetan kanpo sentitu garren ere herri honen alde. Sueca la mujer y alegale, sueca la mujer y alegale, sueca la mujer y alegale, sueca la mujer y alegale. Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, poets trying to write. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're one. Tira, lortu dugu Iker Gurrutxagarekin berriz ere konektatzea, eta beraz, agurtuko dugu Iker Gurrutxaga, egunon? Orain bai entzuten zaitugu, eta tira, aztertu izango dugu, atzo nolabait aztergai izan zenuten hori, aipatu dugu Spotify plataformak, boikotak, musika entzutearen etorkizun hori, eta nolabait hor, musika industriaren esparru ezberdinak, batetik kazetaritza musikala zerorek ordezkatuta, naiz eta moderatzaile lanetan egon, nolabait horre ordezkatzen zenuen ere puntu hori, baina tira, aipatu ditugun Julen Martin Larrinaga, Bimetik, bi musikari, La Furia eta Jon Basaguren, Doinu Apeko Andoni, astego eta behin, nondik labur bilduko zenuke ibili zela hausnarketa horren giro edo. And the whole world fades, I'll always remember us.
Gainera, konplexutasun hori ziurrenik ari da edatzen, ez? Gaur egun estatu batutan bizi den egoerarekin, aizi edo aize poliziaren jarrerekin, lehen ere momentuaten aipatu dugu, ez? Badagoela boikot bat ChatGPT-ren aurka, informazio gora bera horietan, nolabait plataforma etiko eta hitz egitea konplexua dela, naiz eta batzuk, akaso jarrera hobeak izan, hobeto ordaindu artistak eta bar, eta alternatibak Iker, marraztu ziren nolabait atzokoan? Oso gutxi. Nire baitan biziko dira pasatako 11 une. Bai, niri burura torkidana da, bueno, proposamena izan daitekela baleko xamarra, egia da, Bandcamp bezalako plataformetan ere badagoela, ez, doaitz horiek egiteko aukera, badagoela, bueno, kontestu etiko xamar batean musika entzuteko aukera eta bar, baina badakit boikote Spotifyren kasuan gertatu zela gauza bat, ez, eta dela artista askok, bueno, ez dutela ikusi, hor galtzen den hori ordaintzeko gogorik eta aplikazio doako batera jotzerako orduan galera hori ere hortxe dago, ez dakit. Hori da, autogestiotik kanpo egotearen arazo horietako bat ere, ez, disketxeen menpe askotan zenbat kontratu sinatu diren, da zenbat damu etorri diren, baita ere. Bai, bueno, gaur egun disketxeen, duela 15 urte edo 20 urte disketxeek suposatzen zuten hori, gaur egun bulegoek suposatzen dutela ere esan daiteke ez. Bai. Eta badokari da bere hardware hori nolabait, bere software hori barkatu berritzen eta pixkate erabiltzailearentzat erosoagoa egiten, ez?
Egun sentiri eta iuna barra, zu añadidas miloreak mendian, zu baino zorik nizori ireki bat, herri txiki infernu handi, kami hori ja ezin dut jantzi, nahi azarren badut zure berri, birotu nahi zera Tario, kalperik esadegun denbora zerbaita agian. Baina zure horrena, eta bere momentua ez dira berdina, ez dira berdina. Aizu Iker, atzo Jon Basagurenek ironia puntu batekin esaten zuen, ez, alternatibetako bat badela diskoak eroste, ez. Eta uste dut hor ere badagoela, bueno, azken urtetan aldaketa bat, batetik viniloak egin duen gorakada hori, eman zaio viniloari ez dakit, kolekzionismo, luxu puntu, etorkizunean vinilo bat entzuteko traste bat izango duen horrek erosten duela dagoeneko diskoa bera, oraindik hori entzuteko aukerarik ez duenean. Ez, bueno, sumitzen nuen zuk izango zenuela, ez zegoen niri gauza bera pasa zait, banuela gailu oso kaskar bat, eta urte eta erdi bi urte pasan ituela, diskoak erosten eta eurak entzun gabe gailu on bat izan bitartean, bai. Nik aipatu aldut garestia dela viniloa? Ados, bai, bada pixkat selektuagoa edo hortik, bai, mez. Iaia aldaketa aplikatuta gaur egun ordaintzen duguna edo gehiago, ez? Bai. Hogei oinarrizko prezio esango dugu, ezta? 20tik 30 hori da, bai. Bai. Nik uste gure inguruan desentek bataz beste aztertuko bagenu gutxik. Ez dakit, askotan gertatzen zaigu, ez? Bueno. Bai. Viniloa kopiatzeak koste mekaniko teknologiko handia suposatzen duelako. Ez dago alternatiba handirik viniloa zulatzeko, agian PVC-an kopiatu halko genituzke. Bide batez, alternatibak aipatuta, bueno, aipatu behar dago musikariak.eus webguneare jarri zutela martxan boikot Spotifyko lantaldeak edo talde eragileak. Hori da, eta bertan, entzun daitezke, nolait, Spotifyen entzuteko aukera ez dagoen taldeak, hauek ere, doako sistema batean. Diskoak aipatu ditugu, Iker CD-aren gorakadarako espaziorik badago, edo asumitu behar dugu desagertzen joango dela. Triste dago lurrosoa, talukota itxasoa. Niri
beti, bueno, musikari bezala, sortzaile bezala, batzutan, pena ez dakit, baina ikusten dut jende bat horrela kontzertuetara, gure zedeak erostera, eta askotan, badakit jende horrek ez duela gero zedori irakurtzeko sistemarik izango, alegia militantzia gutxetik ari dela, eta eskertzen dut erabat militantzia hori, gora zuek diskoak erosten dituzenak diskoak gero entzuteko tresnarik gabe, bueno, liburuskaren, diseinuaren, beste gauza batzuk igual badaudelako hor, baina uste dut hori bai asumitu dezakegula ikereta da, zere gaiuetan inbertsio gorakada hori bai dela nahiko arraroa edo behintzat ez dela horrik ikusten oso errez, ezta. Ja, pentsa. Ba hori da dagoena entzuleok, Iker Lauro bai, jarri barnoen oraintxe, eta Iker Gurrutxagari ja bizen aldatu diot. Iker Gurrutxagarekin aritu gara, bueno, ez dago kerik zurik gabe honetan, Spotify boikotak eta musika entzutearen etorkizun horren inguruan, eta, bueno, bertan aritu zirenen nolabait hausnarketa eta ondori hori gurera ekartzen Iker agurtu horretik, bueno, segituan informazioaren txanda hemen naiz irratian, gaurko musikariko menua aurreratu dezakegu? Ziur besarkada bana Ritxi eta Olaiari gure partez, Iker, eta eskerrik asko zuri gurekin tartitxo hartzegatik. Aio! Hasi berri isilik geratu nintzen, irainetan igerian alabearrez, baina ez dizut bueltatuko bat bera ere ez. Nazazu albazu Izaroren isa eta besteak ari gara entzuten, eta hau entzuten utziko dizuegu entzuleok, eta azken 5 minutetan oraindik, bueno, zuekin zerbait elkar banatzeko aukera izango du. Edo ez da baidarako, edo txoreak esateko. Zerbait bururatu gozaigu. Botere urridunak edo zein botere goxe, bi esku izan ta biak oliote, maitatzea beste zerbait da bide batez. Urteak pasa ditut zuri begira, eragin zenidan krisiaren arira, nera besortzaile baten lehen deserria. Nazazu albazu erreinu bat daukatera inkite zugandik salbu Ixa eta besteak Izaroren, bueno, azken lanetik, ez da? Hori da. Horrentxan nintzen pentsatzen. 0 de enero diskotik. 0 de enero birak egin zuela, bueno, bere mendi igotze jaitxiera ura. Hori da. Eta gure esate horretan, badakigu Izaro tarrak lanean aritu direla. Hori da. Ez dakigu. Noizko dastatuko ditugun gaietak. Eta zer, gaietak izango dira?
A ber, hemen gauzatxoak deno dakizkigu, ez? Horre... Ez dakit. No, ez dakizu? Nik ez dakit ez. Zuk ez dakizu zer. Ez. Baina, bueno, espero dugu, berak ez zuen esan, maiatzaren 31an egin zuen beken azken, hola, kontzertu potolo ura, gero uste dut pare bate edo Hego Amerikan egin zituela, baina berak ez zuen esan betirako uste zuela musika. Hola, deskantxo txiki bat hartuko zuela, eta orduan, pues, aurre ikusi daiteke egingo duela beste gaietaren bat, ezta? Bai, nik esango nuke 2026-rako gaieta datu zela, ez? 2026-rako? Ez? Ja 2026 gaude. Ja, ze gauzak, Ia da, badudela artistak eta izaro beti horietako izan da, bueno, beti da bintzat azken lanetan, aurreikuspen ondiarekin lanak egiten dituena. Gauzak ondo neurtu, estudira sartu, gauzak grabatu, nahaztu, bideoklipak prestatu, eta gero... Igual aurten ez? Bai, aurten bai. Nik ez daukat ideiarik ere. Enaiz galdetzen ari, hain naiz hausun hartzen. Ez, aurten bai, baliteke, ez dakit. Ni ala ere badakizu zeinen zainagoen baita ere? Ibilbeditarren zai. Berak ere ibili dira estudio giroan, ez? Bai, eta esan zuten aurten hueltatuko direla, baina bi data aipatzen zituzten. Uste, esan ez dakiz zer eta esan ez dakiz zer, uste dut horrelako zerbait. Baizu, gaur San Blas eta etzi Santa Geda. Baina zan, esaten zutela, Otsaieko data bat eta azaroko data baten artean hueltatuko zirela. Otsaia eta azaro artean urte osoa da hori? No, baina ja hasi gara. Ba, da. Eria otsaian gaude. Bai, eta azarora arte itxaron behar dut. Jakin nahi dudana da, no izaterako duen ibiluedik urrengo diskoa. Eta izarok ere baiz. Nik esango nuke, biak ala biak aurten, hori badakigu. Bueno, ez dakigu ibilbiderena. Izarroren ez dakigu, baina... Baina bai, hor filtratu dira estudioko gauzatxoak eta auta beste eta ibili dira eta dabilenak zerbait dakar. Julen. Ondo ari zarete, Arrasta ondurik eduki gabe edo takizun guztia kontatu gabe, hemen esaten demezela jaipa sortzen. Bai, bastante jaipero jarri gara. Entzuleok, ez dakigu zer ekarriko duen 2026ak, baina nik aposto egin barko banu, ibilbedi eta izaroren disko bana maiganean. Olat Salvador? Ez dakit, jarri du zerbait bere sareetan? Ez, niko isili dabil, eta horrek pentsatzera ematen dit. 2024an zainak eman atera zuen, iraia partean, eta nik esango nuke aurten ere olatzen zerbait badatu horrela. Hau da, zure teoria da, isilik daudenean zerbait datorrelako da? Bai. Eta ez da kontrakoa. Sareetan mugimendu asko sortzen ari dira. Hola Salvador baditu kontzertuak orain, ez? Laizter ez dut Tolosan jotzen, okorrezpan hau? Bai. Martxoan. Laizter. Bai. Ego hilabetera ari gara gauzak iragartzen eta sarrerak erosten, eta martxoan jotzea da, bihar jotzea bezala. Bai, egia da, gaur egun ja hilabete. Bai, gaur kontzertu eskaini dute abenduaren 18irako eta niri buruak krak egin di Julen. Bai, abenduak 18 kontzertu bat. Wow. Ez sarrerak salgi jartzeko, baizik eta, ja aurrikuspenarekin programatuta. Gauzak, Gaur ikusi dut. Nire bizimodo batik eta izakeragatik kosta egiten zait visualizatzea Maria eta barruko itzordu bat agendan. Ben badakizu. Egun nahi lota, fetxa bila esita, eski okupatuta zeok eta beste ere bai, eta... Bai, ez amartzen nengo juri. Ikusi dudala gaur isasarean norbaitek eskaintzen zituela ez dakit zeinen kontzerturako sarrerak salgai, abenduaren 31arako. Eta komentarioetan jarri dio batek. Baina, bale, kontzertuko sarreren prezioan denbora makina ere saltzen duzu, ze gaur Otsaiak 3 da, erantzuten ziren. Ez, urrengo urteko urtarriako 31arako. Eta pertsona horrek egin du horrela bere buruak katakrak. Entzuleok, ibilbediren lorerik gabe honekin gupagoaz. Gaur loregirik gabe edo lorekin, ez dakit nola maiteko dugun eguna, baina bihar ere itzuliko gara. Bihar Physis versus Nomos txusta izango da gurean, eta gainera ilusio berezi egiten digu, bera izan zelako bigarren kafeko, lehen elkarrezketa akustikoa, eta aurten duela hilabete bi lan berriak kaleratu zuten, eta ura orkesten izango dugu gurekin, Maite Tolosa abokatu eta bestelakoak. Bagoaz, bihar arte, informazioaren txanda orain hementxe, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.